Ando bainen iritsi da, inbeste esperotako eguna. Bai, bueno, goza zaigu. Ez da gara bela iritsi baina, bai. Gustoa. Nola junda eguna, beti esaldian. Oso azkar atea salida tio. Eta, bueno, hasieran eskapada bila jungea. Baita, kaidak ebitatzeko oso arriskutsu zen da, kaidak ebitatzeko aurrea itea pentsa dugu, baina, ostra, gero 2 eta 3 bueltak oso lutze egon zaizkigu. Atzetio, justu pelotoi mantentzen da, bueno, gero Iker Gomez eta Arrapoi Jeunen eta liderra Arrapoi Jeunen ja azkeneko buelta falta zela, bueno, ikusi eta aukera politxe eta metatik pasatzeakon jodet repetxon eta, bueno, hasieran inarrak segidit, gero segit kurban baten onzerua jeukio eta gero bakarrik eta todo nada jokatu eta oso gustoa. Diferentzia txikia zen, baina une oro mantentzen lortu duzu. Bai, hasieran enun uste oso urruti eritxiko nintzenik, ze aurretu asko sufritu eta bukaera gorra izatea espero nun eta ala izan da, baina horra aguantatzen, sinistu indet eta gero goraka aldan bezala jungea eta beraka ikusterik jonatzen eta metaino tope. Hortengo bigarren garaipena, baina siakaso gaurkoak zapore bereziagoa dauke. Bai, bueno, bi geuritan, lehen urten entzio oso ondo ibilebitan, aurten emate honez hobeto, eta gaurko nivela esan daike aurreko baino handigoa nivel hobea izango zela, eta guaingoa ez zintxin ez du handio. Zorionak. Eskerrik asko.